zara dioen bezala, ura bere bidean doa. Goi mendietako urxirripa, kanpo emaliz ibaitu da. Garik ez, jarri urei, utzi libre, beratzen, milaka urtez, egin legez. Guk ez dugu aldarri egiteko, heroi edo konkistarik. Borondateak elkartzen gaitu, herri izan nahiak. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez beste. Aldesak bidea gure esku dagota, Milaka lagundoiez eskubiko datuta, jende zorian zua, herri libre batean, herri libre batean. Rosa!
galdeketa gauzatzeko. Eta ordutik gaur arte egindako bidean beste herri bi ere gehitu dira. Hala, orain, 6 gara Uribe Kostako eskualdean herri galdeketa egingo dugun herri. Barrika, Gorliz, Lemoiz, Plentzia, Sopela eta Urduliz. Torre Udaberriko herri galdeketan egingo dan galdera zein izango du. Elkartu gara ta ara, Barrika, Gorliz, Sopela, Lemoiz, hurbildu gara Plentziara. Bideak asko izan dira ta helmuga zer bakarra. Egiten dute gaurkoan galde